saiatuko naiz, aurkeztutako liburua beraz aurkezte, frankismo Euskal Herrian ezurra dirudi, baina horretik dedikatzeko asko egula, ondo entzuten dago batzean. Gora eta beraz, argazkiak, ez du kontatzen, 2 minuto hau berditzen. Burua, Bigarren Gerra Mundialean, hori buruz ziurazko Marcelo baino gehiago ezingo du, eta ni baino gehiago. Jesus Urkola, garai horretan ikertzeko daukagun historiadorek daukagun tresna onenetarikoa onenaz bada, ez? Jaurlaritzak erbestean egunero notatxo bat edo aldizkari mota bat argitaratzen zuen, bertan aipatzen zituzten atxiloketak eta bar Oficina de Prensa de Euskadi delako deitzen zioten horri, eta Jesus Urkola zan gari horretan horko burua. Bueno, aipatu dudana, azkari ingo zen eta normalean hitzaldia prestatuta dakat ordu eta erdirako, beraz, ordu batean egin behar dedana, horren beste Marcelo, eta gero esan diratenen arabera, poteoaren ordu bagala. Bueno, nik uste dut historiari dagokion askotan, eta hau da, bertatutakoa, pazientziarekin eta nik usten dut grinarekin azkenean azalatzen ditugu dauden gauza guztiak. Historia azken finean da interpretazioa, baina ondo interpretatzeko mai gainean izan behar ditugu elementu guztiak. Lehenko gunean esate baterako, atletikek galdu egin zuen Lisboan, baina batzuek izango dute ondo jolastu zuen atletikek, beste batzuek ordea izango dute gaizki jolastu edo hor interpretazioak dira, baina data objektiboak egon daudela. Hiru aldiz jaurtik zutela, ez dakit jokuz kanpoko ez dakit zenbat jokaldiak egon ziren eta historiadorek egin behar duguna da, hain zuzen ere datu guzti horiek mai gainean ipini eta gero interpretatzeko aukerak. Beraz, hortarako denbora behar da, eta hortarako nik usten dut borondatearekin gauzak azkenean zergarekin egin dugu bezala gauza guzti horiek azalean geldituko dira eta interpretatzeko gauza gehiago izango genituzke eta beraz objektibotasun gehiago interpretatzeko ordua. Hau da, Donostiak egindako Frankoren ministroen azalpena, 1973an, dakizutenez, Franko urtero juten zen oporrak pasatzera Donostira, eta toki berean, handikan 50 urtera, ez zuzen ere, toki berdinean egin genuen zirgorren aurkezpena. Frankoren krimenak eta Frankoren basakeriak salatzen. Beraz, lan txukuna eginez kero, ikusten dut egoerari irauteko edo bueltan bateko gai garela, ez? Hor dago zare baterako, garai horretako protagonistak, guk azkenean dira gera notarioak, besterik ez, soziumeak ez, menetako protagonista beste batzuk dira. Marcelo Usabiaga, hor dagora, 56 urte hauten ingo dituna, makien burua, Jose Agirre Lazkaoko Beneditarren artxibategiaren burua, nik usten dut lehen operena Urkolaren aipatu dut, baina nik usten dut gaur egun artxibo horri gabe ez genuke zer egingo. Edo egingo genituzken lanak asko zaburagoak izango liratek zelak, ez? Rosa Larrañaga, Jesus Larrañagaren komunistaren alaba, Rosa Larrañaga esan behar nuen, baina bere izen osoa da Rosa Luxemburgo Larrañaga. Errusiak hasitakoa, Txomin eta Mendi, zuetako bat baino gehiago ezagutuko du, aitak Venezuelatik gerra egin zuen, jeltzaileen bataioi batean, Venezuela bestera juntzan, 50ean Venezuelatik etorri zala, alderdiak agindua, eta bertan atxilotu eta Gipuzkoako komisario batek, Felizandra izenekoa, torturatu eta hil egin zuen.
horren semea, Txomin eta Mendi, Venezuelan jaioak, usten dut ondarrotarrak jakin dela, edo Larinotarrak, itzuli egin zen, eta 60. hamarkadaren bukaeran ere atxilotua eta torturatua izan zen. Horiek dira, frankismoaren protagonistak, notariak, Atxelarria kasu horretan, beste ikerketaren arlo bat, hain zuzen ere, induzketak eta ezaguna dana. Hau da liburua, azkarrengo dugu, bezala. Liburua osatuta dago 16 kapituluekin. Lehenengoa transizioarena da, eta epeak hauek dira, ez? 27-tik, 75 arte horretan, transizioa, adina degunak, oso, gaur egun gaztek trufa egiten dute YouTubetik geizten dituzte bideo hauek, eta zaldi famatu ura, espainoles franco muerto eta baina, transizioa nola izan den, nik usten dut oso jakina da, eta hankasartze izan ez. Gaur egun, oraindikan monarkia da, hain zuzen ere, frankismoaren luzapena, nire ustez behintzat, eta, hau da, haien oskaido zen gaur egun, diktadorea lurperatuta dagoen tokian. Hau da, liburuaren sarreraren antzeko zerbait, azteko eta gero flashback filma balitz bezala flashback egiten da, eta azten da hasieratik, ez? Frankismoa da gerra baten ondorioa, gerra zibila baten ondorioa, gerra zibila aipatzerakoan aipatu beharko genuke, estatu kolpe bat egon zala, eta bar, luzea da, agian Marcelorekin horretu du zerbaitek hitz egingo dugu, baina gerra zibila abia puntu bezala, aipatu beharko genituzke, izate baterako, Markinan gertatutakoa, 10-12, baina jakin duzute, baina 10-12 afusilatu, frontean hildakoak, eta bar, gauza asko daude. Horri buruz eztabaidatzeko eta hitz egiteko. Izen batzuk ekarri ditut. Nik uste dut, errengo taldeak hariko dela hortan, ez? Ganidazioan ez, zazpi, afusilatuak, Peña Radicano, Aritzabaleta, Artekareikia, Celestino Mendia, Hernanin gaur egunen Marcelo Isidentocian apaiza, Alberto Mendiaren apaiza ere afusilatua, bertako izan zan, eta, gero frontean hildakoak, bataioi ezberdinetan, horrek esan nahi du ere, nola baiteko aberastasuna, zegoela Markinan, Zazeta bataikoak, Amateri, Prieto, Nube, Zelta, Malatestaren, Arana Goidik, beraz, Markinako bataioetan parte hartu zutenek, ideologia guztietako milizianoak eta bulgariak egon ziren, ez? Arana Goidik izate baterako, Zazeta jeltzaldena, Rabion de la Sal Zelta edo Rabion de la Sal ere jeltzalea, Zelta edo Malatesta anarkistena, Nubena, Prieto, Urgetikoa, hirugarren kapitulua, batzatu hain azkarra egin ez, mazio kapitulo dutenez. Hirugarren kapitulua izango litzake edo da frankismoaren izaera, diktadura guztien garaiko diktaduren antzeko beste bat, ez? Alemanian Hitlerrena, Italian Mussolinirena, alderdi bakarra, erlijioa gauza guztien gainetikan, falangea izan zen alderdi bakarra, sindikatu bakarra ere bai, en fin, liburuak aipatzen ditu gauza guzti horiek, berrogei urtean zehar. Eta, hemen irudietan azaltzen direna, guk adina gazteak baina adina gehiago dugunok askotan irakurtzen genuena garai horretan, ez? España es una unidad de destino universal.